Gernika Lumoko ostalariek ez dute ordaindu beharko tasarik terrazak jartzeagaitik koronavirusaren pandemiak irauten duen bitartean. Erabakia azken osoko bilkuran onartu da Gernikako merkatari elkartuek aurkeztutako mozioa eztabaidatu ondoren. Neurriak udalean ordezkaritza duten alderdi guztien babesa jaso du. Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkateak gogoratu duenez, ostalaritzako lokalek orain arte bezala terrazen azalera handitzeko baimena izango dute, ahal den neurrian bezeroek eserita segurtasun baldintzetan kontsumitu ahal izan dezaten. Negozioen jabeek duela hilabete eskatu zioten udalari panelak eta berogailuak jartzeko baimena normaltasun berriaren aurrean tokia ondo aprobetxatzeko. Alkateak jakinarazi duenez, tabernek proiektuak aurkezten dituztenean, banan-banan aztertuko dituzte ostalariek eskatutako elementu hauek txertatzeko aukerak, beti ere segurtasuna bermatuz. Gainera, herriko merkataritza bultzatzeko helburuarekin Gernika Lumoko udalak 20.000 euro bideratuko ditu gabonetako erosketa bonoetara. Helburua familia gazteei gabonetako opariek dakartzaten gastuei aurre egiten laguntzea da. Horregaitik, 10 urtetik berako haurrak dituzten familiei zuzenduta egongo dira. Bonoek 20 euroko balioa izango dute eta turismo bulegoan eskuratu ahalko dira. Haur bakoitzeko bonu bat eskuratu ahalko dute gurasoek.